Aurrein behar izan diot ideia horri ere, zer da erakusketa bat, noiz da lan bat erakusteko moduan, ariketa kolektibo bat, eta gero gorputza zeharkatzen digun guztiak beste arrasto bat uzten du. Eta, nik nahi nuke gogoeta hortan arrasto bat uztea esperimentuan parte hartzen du persona guztiengan. Saretze horrek eta sare horrek daukan garrantzia horri esker ahalbidetzen dialako edo leku egiten zaielako beste plaza batzutan aukera ez daukaten proiektuei. Sorkuntza armatzean ideia horrek, pixkat gerrilla bezala funtzionatzeak daukala parte bat oso interesgarria, zure lanean inpakto bat daukalako, baina zu ere eraldatze zaitulako. Orduan, nik uste dut Oiartzunen lan asko indala azken urteetan bide hortatik eta emaitzak ikusten nahi gehala. Karo, haurrak, filosofia, irakurketa, pentsamendua, sorkuntza, hori dena koktelera batean sartzen dezunean eta hori egiten dutenean bospaseiek eragilek batea, nik uste dut askoz eraldatzaileagoa dela eta artearen funtzioa eta pentsamenduana justu eraldaketa hori probokatzea dela.